Kaixo denoi, Marije Serrada naiz, Bios Gazte Ikastolako LH-ko ikasketa burua eta gainera ere klaseak ematen ditut hainbat mailetan. Hemen nago, ba, martxan ipini dugun proiektua zuei azaltzeko. Orain dela urte batzuk ikusi genuen nola gure ikasleek pues protagonismo handi hartu behar zuten bere ikasketa prozesua. Orduan, hausnarketa sakon baten ostean, irakasle guztia bildu, pentsatu eta erabaki genuen formakuntza batean sartzea. Formakuntza horretan, ba, ikasi genuen nola ikasle bakoitza bere garapenean ba, pentsamendu rutinak eta pentsamendu estrategiak hartu behar izango zituela. Beraz, hiru urtetako formakuntza jaso ostean, orain LH-ko irakasle guztiek ipini dugu martxan pentsatzen ikasi proiektua. Proiektu honetan hiru atal nagusi ditu. Edozen jarduaren aurrean daukagu. Aurretik, garapena eta bukaera. Aurretik zer esan nahi du ikaslea bere ezagupenak pizten ditugula. Edozen modutan eta estrategia desberdinetan. Egiten den bitartean, ba, helburua, irizpidea komunikatu eta beste estrategia eta teknika desberdinak erabiltzen ditugu, ere, haie protagonismo itxela izateko. Egin ostean, ere, ba, jarraitzen dute, ba, bere gara, bere ikasketa prozesu horretan, norberaren garapenaren jabe, hau da, auto eta koebaluazio daukagu. Horren ostean ere, ebaluazio zigarria lortu nahian, badaukagu ere, ba, feedback eraginkorra. Non, izan daiteki ikasle batek beste bati edo baita irakasleen partetik. Oso pozik gaude lortzen ari garen emaitzekin eta gainera implikazioa handia dago irakasle guztiekin. Baina, pista gehiago ez da gure estrategiak ezagutzeko, 25ean elkar ikusiko dugu plenario horretan. Ondo izan eta laster arte.